Lucia naiz, argentinarra naiz, eta hemen bizi naiz orain dela 14 urte edo gutxi gorabehera. Nire aitona eta amona hemengoak ziren. Etorri nintzenetik, banekien euskara ikasi behar nuela, hemengo hizkuntza delako. Bi seme dauzkat eta saiatu hitz egiten dute euskeraz, lan egiten dute umeekin eta bere familiekin, eta oso pozik nago hemen. Beti ikasi nuen, astiro. Daramatzat urte asko, baina jarraitzen eta jarraitu dut. Importantena da, ilusioi mantentzea. Eta zein da zurea? Ni eder naiz, nire gustatuko litzaidake familia euskaldun bat edukitzea, eta pentsatu nuen, bueltatu behar naz euskaltegira, menperatzeko, eta hori gai izateko, hiztegia menperatzeko, eta gai izateko hitz egiteko dana. Elkarrizketa sakona edo luzeagoa gai izateko. Eta zurea zein da? Yo soy Rita Gómez, soy de Bolivia. Llevo 9 años en el País Vasco. No es tan difícil como parece. Es un idioma muy bonito. Aparte, esto nos ayuda un poco a integrarnos, ¿no? en la sociedad. La gente yo que vengo de fuera, pues me gusta sentirme parte del grupo. Vamos, voy con todas las ganas y sobre todo la motivación de mi niña, de hablar con ella en euskera y poder ayudarle en sus deberes. Zurea zein da? Jonak egin naiz, Usansolotik nator, etxean emazteak eta seme-alabak hitz egiten dute euskara. Hori erronka bat zen eta horregatik hasi nintzen hori euskara ikasten. Euskerak ez da bakarrik ikasteko, erabiltzea tabernetan, dendetan edo beste lekuetan. Eta zurea zein da? Itxe Etxeberria naiz. Nire arrazoi printzipala AB-ko tituloa ateratzeko izan zen. Horrela mundu lanean, nire etorkizunean aukera gehiago izateko lana bilatzeko orduan. Hasieran apuntatu nintzenean, pentsatu nuen, bost ordu, igual izango dira, ordu gehiago izango dira. Baina gero, klaseak aurrera joan ala, konturatu naiz gauzak egiten genituela dinamikoki. Parte hartze gehiago, mintzamen asko, idazlanak. Zein da zurea?